Inoiz izan zarete barrentegi teknologiko batean? Gu ez, baina horretara goaz, jakin-minez gaudelako. 24 ordu Ziriarte hotelean izango gara, teknologia berrien inguruan trebatzeko. Ea nola moldatzen garen. Euskadi Innovak eta Esprik antolatu dute barnetegi hau Iriarte jauregian, Bidanian. Luxuzko hotela da, natura zinguratua. Eta guk, gaua ere bertan pasatu behar dugu erregerreginen pare. Izatez, barnetegi teknologiko hau ikastaro trinkoa da, eta bertan ikasten da teknologia berriek zer balio estrategiko duten gaur egun. Ese es el objetivo que se persigue. Pues ver pequeñas pinceladas de muchas posibilidades que se pueden hacer hoy en día en Internet, y que la gente luego pues pruebe no todas las cosas, pero algunas de las cosas. Irakasleek nahi dute gu konturatzea noraino irits gaitezkeen ezagutzen ditugun teknologia guztiak batera erabilita. Ondoren, bakoitzak bere enpresarako lagungarri edo erabilgarri diren edo ez erabakitzeko. Ariketa ugari egin dugu eta ikasi ere asko. Ba, nik TIC-ei buruz gixo jakitea, ze azkenean danak ez dutzen du, baina erabiltzen ez dakit. Hementxe jakin zer dagoen. Tortati zertan aprobetxagarri zuen enpresara. Bueno, gure lehen ariketa da gaur gaueko menua elegitzea. Barnetegi berezia da Bidaniako hau. Talde osoa elkarrekin izan gara 24 orduz, gaua bertan eginda. Talde txikia izaki, giro aparta izan dugu atxeden tarteetan. Por donde va a tirar internet, pues es complicado saberlo, pero está claro que hay que estar muy atento a lo que va surgiendo en internet. Interneteko hainbat aplikazio erabili ditugu ikastaroan. iPod, iPad eta Wii gisako aparailuak ere eskuartean izateko aukera izan dugu. Primeran pasa dugu.